Gabon hauetan, gure artean etxetik kanpo daudenak gogoratzeko helburuarekin, beste urte batez, Harrera Elkarteak elkartasun otzara jarri du martxan. Zozketan parte hartzeko txartelak Busturialde osoko hainbat tokitan izango dira salgai. Otzara erraldoia Gernika Lumon Juan Calzada kaleko 3. zenbakiko erakusleioan dago ikusgai, eta zozketa abenduaren 31 izango da, eguerdiko 1:30 Erealaren gainean dagoen Bidaguren Harrien arkupe aurreko zelaigunean. Arratsaldeon, elkartasun zozketa. Eupilako otsarie. Zozketatuko da Gabon Zahar egunean, abenduaren 31, 1:30 Gernika Lumoko Erealaren gainean, dagoen Bidaguren Harrien arkupe aurreko zelaigunean. Otsara erraldoi honen hornitzaileak, ostalari eta dendari voluntarioak ez ezik, herritarrak ere badira, eta eurak gure dutena eskaintzen ari dira, jada, otsara eder bat osatzeko asmoetan. Ideia da, beste batzutan egin izan da moduen, oraingoan ere, elkartasun zozketa hau egitea. Alde batetik, giza eskubideen kontrako baldintzetan jarraitzen dutelako, geuretik kanpo dauden euskal preso, 256, ieslari 33, eta deportatuek 9, etxetik urrun, sakabanatuta, gaizorik, giza eskubideen urraketak senide eta lagunei areagotuz. Eta bestetik, kartzelatik edo atzerretik herrira hiltzultzen diren gizon eta emakumeak gure laguntza osoa behar dutelako normalizazioa eta kohesio soziala lehenbailen lor ditzaten. Horretarako, bada, sortu zen preso eta islari hoiei asistentziarako laguntza integrala eskaini behar zuen elkartea. Hau da, Harrera Elkartea, hain zuzen be. Beraz, geure herritarkideen giza eskubideak urratuta ikusiz eta egoera hauek sortzen duten laguntza behar izana kontutan hartuz, euroenganako geure solidaritatea agertzen tokatzen zaigu. Zozketarako txartelak Busturialdeko eskualde osoan daude salgai, eta otsarako produktuak ikusgai daude Gernika Lumoko Juan Calzada kaleko 3. dagoen erakusleian. Dendari eta ostalari ez ezik, herrikide orori ere luzatzen diegu deia, voluntario moduan, osatzen ari dilako zozketatuko den elkartasun otsara. Animatzen ditugu ba, eskualdoko geure herrikide guztiak elkartasun zozketa honetarako txartela hartzen joan daitezen. Solidario gara eta holan jarraituko dugu izaten. Busturialdean 2019 abenduaren 10.